COVID-19 eragiten duena virus bada. Eta virusei aurre egitekoa antibiotikorik ez dago, baina bai antiviralak. Erabiltzen dira beste adibidez, IS-aren aurka erretroviralak daude, ezta? Beste virusen aurrean probatutako botikak ikusten ari dira ia balio ote duten koronavirus berriari ere aurre egiteko. Osasunaren mundu erakundeak 4 botika edo tratamenturen proba klinikoak jarri ditu martxan mundu osoan. Hoien artean daude remdesivira adibidez. Ebolari aurre egiteko garatu zuten eta ebolaren aurrean emaitza hain onak ematen ez baditu ere itxaropena daukate honen aurrean balioko ote duen. Beste bada klorokina eta dihidroksiklorokina. Hoiek ere lan egiten dute, hain justu virusak zeluletara barneratzeko zelule daukaten egituraren gainean. Eta Estatu Batuetan dagoeneko ari dira probatzen COVID-19aren kontra. Ritonavira eta lopanavira ere aztertuko dituzte. Eta interferoren betarekin batera hauek biak kombinatuta ere ze emaitza dauzkaten ikusiko dute. Beti ere azkarragoa izango da hau ikustea zerotik garatzen hastea baino.